gaur izan bidea dinamika Euskal Sindikagintza osoarekin edo gehiengoarekin ekarri nahi izan dugu Donostiara. Azkenean, bueno, bizi ditugun presoen etxeratze prozesuko pauso hauetan, pauso horiek guraino eramateko, oraindik indarrean daude salbuespenezko neurri guztiak indargabetzeko, eta batez ere, azpimarratu nahi duguna da, bai hirugarren gradua edo bai baldintzapeko askatasuna lortzeko, presoek duten beharra lan ere muan sartu lana lortzeko, eta bide horretan lan mundua eta langileria ere presoen etxeratze prozesuan aktibo izateko, norberak bere aldea emateko, eta guztien artean prozesu hau ahalik eta azkarren burutu ahal izateko, eta hori da pixkat sindikalgintzaren gehiengoarekin hemen Donostian aldarrikatu nahi duguna.